bota ditu asteburuan eta bereziki iparraldean. Aipatzekoa Baztanen eta Bortzirietan euri jasek uholdeak eragin zituztela zenbait tokitan. Baina suhiltzaileek eta bertako boluntarioek egindako lanari esker, ez zen aparteko kalterik izan. Horri buruzko azalpenak eman zituen atzo Javier Remirezek, Nafarroako gobernuko presidenteordeak, eta adierazi zuenez, euria oro har ondo etorria izan da, premia badagoelako. Dena den, euriteek eragin ditzaketen kalte pertsonalei, zein azpiegituretan eragin ditzaketenei, adi daude Nafarroako gobernuan. Kaixo eguerdion, egun euritsuak izan ditu azkenaldian bai Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Euritei esker urtegi nagusien maila nabarmen igo da, Gasteiz eta Bilbo hornitzen duten Arabako Uribarri, Ganboa eta Urrunaga urtegiek, bere edukiraren 75%an eta 77%an daude urnenez urren. Gipuzkoako Añarbe urtegiaren kasuan berriz, guztiz betetzear da 89%ko edukierarekin. Hala ere, oraindik ez dira iristen aurreko urteetako datu metatuetara, izan ere, azken 3 hilabeteetako lehortearen ondorioz, betetze mailak azken 10 urteetako batazbestekoaren azpitik jarraitzen du. Eta Iker Casanova, EH Bilduko Bizkaiko Foru Aldundirako hautagaia politika klimatikoez aritu da gaur goizean. Adierazi duenez, klimaren asanbladaren proposamena eskualde guztietara eraman nahi dute. Gure gizarte antolamenduaren atal asko, ehun produktiboa eta ohitura sozialak aldatu beharko ditugu testuinguru historiko berrira egokitzeko. Eta horrek garapena ulertzeko oinarri berriak finkatzea eskatzen du. Gizartearekin modu partekatuan egin beharreko zerbait da lan hori. Horregatik, uste dugu deliberazio herritarraren bidea hartu behar dela. Gure proposamena da hurrengo legegintzaldiko lehen zatian deliberazio prozesu herritarrak abiatzea Hego Euskal Herriko eskualde guztietan. Eta Azkoitian Gipuzkoan 62 urteko langile bat hilda garabi batetik erorita. Ez beharra ostegunean izan da, eta ondoren jakinda gizonezkoa garabi bat manejatzen ari zela hil egin dela 3 metrotik erorita. Langileak montaje sola izeneko enpresan egiten zuen lan, eta datozen egunetan protesta ekintzak antolatuko dituzte sindikatuek lan heriotza salatzeko. Eta gaur hasiko da Cannesko zinemaldiaren edizio berria Meiguenen Jean du Barry filmarekin. Cannesko zinemaldiak jaialdi handiretan handienak, egile ezagunak eta prestigiodunak ipini ditu bere erakusleio nagusian itxuraz arrisku handirik gabeko sail ofizial batean. Gaur hasiko da jaialdia Meiguen zuzendariaren Jean du Barry filmarekin eta hilaren 27 arte iraungo du. Michael Douglas aktoreak ohorezko urrezko palma jasoko du irekiera ekitaldian. Ekitaldia eta Meiguenen filma zuzenean emango dituzte Lapurdiko zenbait herritako zinema geletan, Angelun, Baionan, Donibane Loizunen eta Miarritzen. Eta eguneko titularrak aipatuta, heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Lehortetik eurite eta uholdetara igaro da Euskal Herria. Euriaren premia zegoen eta on egin du azken egunotan, baina Euskal Herria astindu eta zenbait uholde eragin ditu. Dena den kalteak ez dira handiak izan. Alde positiboa, urtegien edukierek zertxobait gora egin dutela, ur maila apur bat hobetuz. Eguraldia nahiko zoro dabil azken aldian, apirilean geunden garairako bero handia egin zuen, eta aurtengo lehen lehortea pairatu zuten zenbait laborarik. Etzen euritantarik iritsi Nafarroa erdi eta hegora, Erribera aldean dagoeneko zerealen uste galdutzat eman dute. Lehortea oso gogor jotzen ari zen, azken 6 hilabeteetan batez besteko baino 140 euri gutxiago egin du. Baina egoera bestelakoa da orain, lehortetik eurite eta uholdeetara igaro gara. Ipar Euskal Herrian esaterako herri urrets eguraldiek baldintzatuta egin zuten. Euri jasa izugarriak pairatu zituzten asteburuan. Nafarroan ere batez ere iparraldean Baztanen eta Bortzirietan gogor bota zuen, uholdeak eragiteraino, baina ez zen aparteko kalterik izan. Azken egunotako euriten ondorioz baina urtegietako maila hobetu da apur bat. Naiz eta Nafarroan egoerak kezka eragiten jarraitzen duen ur maila 60%tik behera dagoelako urtegietan batez beste.
Esako urtegian eta Aiotzen adibidez, edukieraren erdia dute beteta gutxi gora bera. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan berriz azken hamarkadako batez bestekotik bera egon arren ur hornidura bermatuta dagoela iritzi du ura agentziak. Bilbo eta Gasteiz urez hornitzen dituzten bi urtegiak bestalde, Uribarrik eta Urrunagak edukieraren 75% dute beteta. Gipuzkoan 99% dago Añarbe esaterako. Eta honekin politika arlora egingo dugu salto izan ere, gaur jakinda, maiatzaren 28an hautatuak izaten badira ere, EH Bilduko 7 hautagaik ez dutela zinegotzi kargua hartuko aurkezten diren udalerrietan. Izan ere, azken egunetan, Covite Euskal Herriko terrorismoaren biktimen kolektiboak egindako salaketa bat tarteko, eztabaida politikoaren zentroan izan dira koalizio abertzaleko 54 hautagai, etako kide izan zirelakoan kondenatutakoak, ikusi. Y este pueblo les barrerá con votos a la extrema derecha y al fascismo. Y cada vez que dan por perdidas las elecciones, que es lo que les va a pasar el próximo 28 de mayo, siempre utilizan el mismo argumento, que es el de ETA. Ahaztea eta desmemoria zeharo bidegabeak dira indarkeriaren biktimekin. Horrela, ulertu dugu guk beti. Oraingoetan oso garrantzitsua baita. Ez da bardin batzueri edo besteari emotea, ez da bardin etxean gelditu. Zerbitzu publikoi dagokienez, hezkuntza lege proiektua onartu berritan eta hauteskunde atarian, Arabako ahaldun gaiei eta zerrendakideei eskatu diegu hezkuntza sistemaren eta legearen harira haien balorazioa egin dezaten, ikusi. Beno, uste dut ere, hezkuntza sistema ezinbestekoa dela akordio zabal bat izatea. Uste dute badaudela gai batzuk, oso garrantzitsuak direnak eta ezinbestekoak dutenak, akordio zabal horiek hartu ahal izatea. Azken finean, gaur egun Eusko Alderdi Jeltzalea dago agintean, Alderdi Sozialistarekin, baina hemendik 10 urtera, espero dugu hori horrela izatea baita ere, baina ez dakigun hor egongo den agintean. Eta nik uste dut hezkuntza ezin dela egon 4 urtean behin aldatzen. Beraz, lortu behar duguna da oso akordio zabala, gero eta alderdi gehiago barruan dituena, eta hezkuntzari nolabaiteko egonkortasuna ematea gure gazteenek izan dezaten hori egonkortasun bat, eta ez daitezen egon aldaketen menpe. Argitaratu ditugu publikoki eta bai pribatuki gure kezkak sailburuari, beste gure kide diren EAJ-PNV-ko ordezkariei, orain parlamentuan hasi da tramite parlamentarioa, emendakinak egiteko aukera, baita ere eragile sozialei, hezkuntza komunitateari ere entzuteko igual garaia heldu da, gure ustetan eskola publikoko ordezkariei adibidez, edo beste eragile sozialei, sindikatuei entzun behar diegu, beren kezkak ere pasaratu dezaten, eta lege horren inguruan ere guk lan egingo dugu, emendakinak aurkeztuko ditugu, segregazioa borrokatzeko eta oreka eta eredu publikoa sendotzeko, eskola publikoa sendotzeko, eta euskera, gaztelania eta ingeleraren barnerakuntza hori sistema osoan bermatzeko eta malgutasuna. Bai, hezkuntza sistema badukagu lege bat, zaharra, oso zaharra dena, eta fijo aldatu beharko dugula, eta justu egun hauetan gaude legearekin alde batetik bestera, ez? Guretzat oso importantea da izango da bermatzea kalitatezko, hezkuntza kalitatezko publikoa bermatzea, beste aldetik segregazioari aurre egin beharko diogu, eta nola ez, euskera erabilera bakarrik eta ikastea, bermatzea bukatzen dutenean umeak edo, pertsonak badakitela eta erabiliko dutela, ez? Orduan guretzat hiru hildo horiek dira nagusiak eta horretan jarraituko dugu, momentuz legea hor dago, emendakina sartuko ditugu eta pentsatzen dugula denon artean egin beharko dugula eta akordio
on bat egin beharko da, ze azkenean horretan ere gure jendearen etorkizuna, hor dago ere sartuta. Gutxi gora bera arlo berean, egia esateko. Egiten ari dena, orain, da privatizazio prozesu bat, eta ikusten da, gainera, zein den horretan dauden alderdiak, gainera. Egin behar duguna da eskola publiko bat, kalitatezkoa, guztiok erabilia ahal izango duguna, eta euskara bermatzen duen ere bai. Maiatzaren 28ko udal eta foru hauteskundeak ateioka ditugu eta Euskal Herriko hainbat tokietan bezala, Iruñan eta Nafarroan ere politikariak boto emaile bila ari dira. Ez da hala, Leire? Pasaden hortzegunean hasi zen hauteskunde kanpaina gurean eta asteburuan Nafarroan alderdi guztiek euren agerraldiak egin zituzten. Azpimarratzekoa izan da alderdiek edo alderdi gehienek arerioak bilatu zituztela euren kanpaina mezuetan. Beraz, norgehiagoka hauteskunde kanpainaren hasieran. Markesinak, bilabesak eta hiriko hormak hauteskunde kolorez daudeia da Iruñerrian eta Nafarroan. Pasaden hortzegun arratsean ekin zioten kanpainari alderdiek, baina asteburuak hainbat ekitaldi eta zer errana ekarri du. PSOEko txibitek UPNeko bozkatzaileei dei egin die ari bozka emateko. Muchas personas que en alguna ocasión han votado a UPN saben que el Partido Socialista defiende Navarra y es un partido situado en la centralidad política, sin estridencias, con lealtad institucional, siempre defendiendo los fueros. UPNek aldiz EH Bilduren kontra egin du. El resto de las formaciones políticas son una franquicia de sus marcas en Madrid o en Bilbao. UPN no. UPN no depende de nadie. Es el único partido que toma las decisiones aquí. Un gobierno del Partido Socialista con Bildu que va a generar más deterioro y más retroceso en Navarra. Eta Bilduk aldiz, UPNeko espartzaren eta eskuinaren aurka jo du. Vosotros, vosotras, sois los mejores, las mejores jefas de campaña después de Esparza, claro está. Gero Abaiko Uxuek PSOEren kontra egin du eta adorea eta balentria eskatu dio alderdiari. Y nos hemos encontrado con que socios de gobierno, socios parlamentarios también, se acochinan un poquito cuando hay que plantar cara ante Madrid. No lo vamos a hacer, no lo vamos a permitir. Alderdien norgehiagoka maiatzaren 28ko udal eta foru hauteskundeetarako. Eta Eustatek atzo zabaldutako datuen arabera, Euskal Autonomia Erkidegoan heriotza kopuruak jaiotzak baino altuagoak izan dira 2022an. Izan ere, 24.000 pertsona inguru hil ziren pasaden urtean, eta heriotzak gehiago izan ziren jaiotzak baino. 10.557 gehiago hain zuzen. Eta asteburuan Iruñean manifestaldia izan da behingoz Nafarroan euskara ofiziala izatea eskatzeko. Leire Martinez. Euskal Herrian euskarazek, behingoz euskara Nafarroan ofiziala izan dadin, manifestaldia egin zuen larunbatean eguerdian Iruñeko karriketan. 100 euskaltzale heldu ziren karrikara eta ozen errantzuten badela garaia euskararen lege berri bat egiteko. Baina hizkuntza haizea ezin da ebaki egin duten hiru zati Eta
uste dugu gobernu aurrerakoi batek ezin duela beste behin euskararen gaia alde batera utzi eta euskaldunon eskubidea kontutan ez hartu. Beraz, uste dugu badela garaia eta badela ofizialtasuna onartzeko garaia eta datorren legealdi izan behar dela ofizialtasunarena. Aliguaen nabarro numi ezetz benetan, euskaren promozioa deritxos inpozaketa, inpozatza da euskara legearen mapaketa, bai eredu inpozaketa, gure lurra apurketa. Eta Martxoak 3ko memorialaren fundazioa hurrengo egunotan egi bihurtuko da. Gotzaingoak eta Eusko Jaurlaritzak desadostasunak sortu dituen estatutuetako puntua adostu dutu. Izan ere, pasaden ostegunean, Juan Carlos Elizalde Asizko San Francisco Elizaren gotzaina eta Nerea Melgoza sailburua bildu ziren. Gauzak horrela desadostasunak desagertu dira eta fundatze estatutuak onartuta hurrengo egunotan Martxoak 3ko fundazioa erregistratuko da. Gotzaingoak fundatze estatutuen onarpena atzeratu zuen. Zioenez, jaso zituen azken estatutuak zenbait aldaketa jasotzen zituzten, batez ere puntu zehatz batean. Gotzaingoaren asmoa zen berriz negoziatzea puntu hori erakundeekin eta elkarte memorialisteekin. Izan ere, fundatze estatutuak onartu behar dituzte lakuak, Gasteizko udalak, Martxoak 3 elkarteak, memoriagarak eta Gotzaingoak. Maiatzaren 11an, Juan Carlos Elizalde gotzaina eta Nerea Melgoza sailburua bildu ziren puntu horren aldaketa eztabaidatzeko eta argitzeko. Bilera horren ostean desadostasunak desagertu ziren eta prozesuak aurrera egin du. Gauzak horrela hurrengo egunotan Martxoak 3ko fundazioa erregistratuko da. Eta horren geratuko litzatekena izango litzateke batetik patronatoa osatzea ez, bai memoria gara eta Martxoaren 3aren aldetik, bai instituzioen aldetik, eta bestetik Martxoaren 3ko elkarteak gogorarekin hitzein duen konbenio hori sinatzea, bengoz lanean hasi ahal izateko eta proiektu hau aurrera eraman ahal izateko. Bestalde, beste tramite batzuek ere aurrera egin dute. Gasteizko udalak Martxoak 3ko memoriagunea jasoko duen parrokiaren lursaila erregularizatzeko beharrezko hirigintza tramitea onartu du. Partzelazioa proiektuak aurre ikusten dituen lursail bereizietan, elizaz gain, hainbat higiezin daude, hala nola Koldo Mitzelena, Odonda Praiz eta Iparralde Gizartetzea. Arabako aldizkari ofizialean argitaratu ondoren, hilabeteko alegazio epea irekiko da. Bestetik, Munduko Bankuak hilaren amaieran konferentzia bat antolatu du Bizkaiko Beken. Horren aurkako protesta dinamika antolatu dute Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartak, EH Kapitalari Plantok eta Jauzi Ekosoziala Plataformak. Munduko Bankuak hainbat aditu elkartuko ditu klima larrialdiaz aritzeko, baina protestaldiaren deitzaileentzat lobby energetikoen zuriketa ekintza bat baino ez da. Eta Gasteizko udalak ibilgailu elektrikoak kargatzeko 8 puntu jarriko ditu autobus geltokiko aparkalekuan. Udalak espazio horiek mantendu eta ustiatu nahi ditu deskarbonizazio planaren baitan.
Bestetik, Gasteizko udalak Labe Gazte laborategia sortu du, gazteentzako gune artistikoa. Laborategiak Gasteizko gazteek sorkuntzarekin lotutako jarduerak bideratu ahal izateko topagunen bihurtzea du xede. Kultura sorkuntza, partaidetza eta topaketa bateratzen ditu lokalak. Gasteizko lankideak guneko antolatzaile eta artistekin bildu dira. Labe Gazte laborategia Gasteizen kokatuta dago, Alde Zaharrean hain zuzen ere. Gune artistiko hau, aitzindaria izan da hirian izan ere, kultura, sorkuntza eta partaidetza bateratzen ditu topagune batean. Helburu nagusia da gazteei, 12 eta 30 urte arteko gasteiztarrei, euren lan eta proiektu artistikoak zabaltzeko aukera eskaintzea. Eta ez soilik erakusketa batean jartzeko aukera izatea, baizik eta prozesu osoa irakastea, muntaia, antolaketa eta behar diren azalpen guztiak besteak beste. Nik eskatu da leku bat Gasteizen hau bultzatzeko eta laguntzeko pasu horietan nola egiteko eta horrekin lortu dugu denon laguntzarekin hau abian jartzeko. Azkenean beti sustatu da artea, baino Gasteizen galeriak igual serioagoak direla pentsatzen dituzte gazteek. Hemen aukera daukate tarte horretako gazteek liberazio bat modua izatea eta haien proiektuak naiz eta ibilbide bat ez izan eta hasi berriak izan arren, hemen daukate espazio bat haien lan presentatzeko edo ikustarazteko. Lehia da guztion artean egitea, ez bakarrik nik badaukat esposaketa bat, pasatuko dizut eta zuen montatuko diguzu. Ez da, guztion artean montatzeko eta horrela ikasten da dana. Gasteizko gazteek sorkuntzarekin lotutako jarduerak bideratzen dituzte Labe Gazte laborategian. Guneak lantaldea sustatzen du artisten artean. Oso ekimen berria da, baina azken hilabeteotan zenbait gazteek aukera izan dute bertan lan egiteko eta euren lanak beste artista batzuekin partekatzeko. Niretzat, onuragarriena dela gazteriari ematea aukera hori baita ere egiteko gauza impresionante bat, baizik eta bai eskaintzea aukera hori, inkluso gauza txarto egiteko, baina bertan murgiltzea, hau da, montatzea, erabakiak hartzea gure artean, edo bai, sin más, mundu horretan murgiltzea, baina bai guri eskubidea ematea. Increíble, todo el proceso ha sido increíble, conocer artistas nuevos, digamos que estar en un espacio que te permite trabajar y aprender de otras personas es como muy importante para mi trabajo. Nunca son suficientes los espacios para jóvenes y para fomentar la creatividad y todo este tipo de proyectos que en últimas lo que hacen es beneficiar a la sociedad y beneficiar el mismo entorno en el que se desarrollan. Eta beste hainbat musika talde gehitu dira Gasteizko txosnen kartelera. Los Chicos del Maíz, Tropa do Carallo eta Kolpeka ere bertan izango dira. Gainera, Los Chicos del Maíz rap taldeak Yes Future azken diskoa aurkeztuko du bertan. Bestetik, Evaristo Paramosen talde berria Gasteizera iritsiko da eta agertoki nagusian joko du. Azkenik, Kolpekak taldeak ere baieztatu du Gazte Karpan izango dela.
Eta kiroletan, Josetxo Mujika triatloi munduko txapelduna dugu protagonista. Zumarragakoa dugu txapeldun berria eta podiumean Ikurrina atera du. Antolakuntzako kide bat aukentzen saiatu da, baina ez du lortu. Mujikaren esanetan, Ikurrina aldarrikapen gisa atera nahi izan du. Ikusi. Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko diogu orain. Gaurkoan, Agustin Aizpuru Usansolo Herria Plataformako presidentearekin egin dugu hitzordua. Kompetitiboa, berekoia, individualista den sistema ekonomiko suntsitzaile honen aurrean alternatibak behar dira. Alternatiba bezala ekonomia sozial eta solidarioaren printzipioak ditugu. Ekimen ugari dauzkagu hain zuzen ere, hildo honi erantzuten diotenak alternatibak badaude eta hoietaz arituko gara gaur hemen geltokia saioan. Horretarako erreportaje eder bat prestatu dizuegu. Solaskideak edukiko ditugu gaiari dagokionez aditu ditugunak. Eta nola ez, Koldo Garziaren errezeta goxo batekin bukatuko dugu. Beraz, badakizue ongi etorri deno topalekua den geltoki honetara. Amabiterdiak heldu direla, iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean. Eta horretarako gaur dugu hemen gurekin Agustin Aizpuru, Usansolo Herriako kidea, baina baita ere une honetan Usansoloko kudeaketa batzordeko lehen presidentea, ondo etorri gurera. Eskerrik asko. Eta tira ez, Usansolorekin lotutako azken albistei erreparatuko diegu hasteko, izan ere EAJak, Euskal Herria Bilduk eta Podemosek Espainiako Kongresuan Usansolo Herri bilakatzeko proposamen bateratu bat aurkeztu zuten orain gutxi, orain dela 6 bat egun oker ez ba nabil, azkenean bada ez lege aldaketarako proposamen bat, ez, Usansolo herri bezala, ez, alik eta harinen ikus dezagun, nola iristen diozue, albiste honi? Zelan hartuko dugu, oso ondo gure partetik. Baina esan behar dugu proposamen honetaz 2 urte lantzen gabilela Usansolo herritik. Eta lehenengo egon zan ideia. Gero ideia hori aurrerantza eroan ginen, da ginen hitz egiten alderdi politikoarekin, lehenengo Podemosekin, gero Bildu eta PNV-rekin. Horti aurrera, adostu gindun tekstu bat, enmiendan sartzeko, eta horti bai alderdi politikoak begitu duten non edo noiz dan momentoriko berena enmienda hori presentatzeko, eta lehengo egunean registratu zen, eta hor gaude itxaroten orain. Eta uste dugu, 2 edo 3 asteetan bai, berri honak eukitea, uste dugu. Beraz, ez zain egongo gara erantzun horri. Eta tartean bai, aipatzea ez nola, azken 4 urte hauek oso oparoak izan diren zuentzako, besteak beste ez, ikusi dugu galdeketa gauzatzen, bozkatu zutenen uneko 80 baino gehiago ez, eskatu zuela Usansolo galdakotik bere iztean, nolakoak izan dira, azken legintzaldi hau zuentzako? Usansolo herriarentzat eta Usansolorentzat, 2019ko galdakoko aldaketa politikoa oso ona izan dela. Eta hor dago zelan gu gobernuen egonda Usansoloko prozesua aurrera eran dugule da amaiera arte galdakaoko udaletxean. Eta, udaletxeko lau alderdi edo plataformak konformatzen du bere gobernua, eta Usansolo herritik eskerrak eman behar ditugu EH Bilduri
Podemosei eta Auzoak plataformari euren implikazioagaitik gure prozesuan. Bai, ez, beraz, importantea izan da ez, zuek gobernu horren parte izatea baita ere, guzti hau ikusteko. Oso importantea. Barruti lantzea hobeto da, kanpoti baino. Bai, ez da. Eta eskerrak horri, ikusi ditugu, ez, emaitzak badirela agertzen, horretaz, eta, emaitzez hitz egiten gabiltzala justu maiatzaren 5ean Usansoloko udala osatzeko batzordea sortu zen, ez, aipatu dugu hor nola, zuzauden batzorde horren buruan, 11 lagunek osatzen duzue, Usansolo Herria plataformako 8 eta EAJ-ko beste 3, zer nolako erronka da zuretzako, ez, orain hemen egotea? Ilusioz beterik. Baina ez ni bakarrik, ilusioz beterik 11 kideek, gestorako kideek, da prest lanean hasteko. Egia da orain, hilabetean edo egon behar garela geldi, ezer egin barik, baina pasatuta denpora hori, Madriletik esaten badozkue, Usansolo erregistroan sartu dela, hortik aurrera lanean hasiko gara. Eta hori da, gainera erregistroa da lehenengo pausorik bereziena, da beharrezko lana egitea. Zergatik, hortik aurrera aukingo duguleko errolda, Usansoloko errolda. Eta gainera aukingo dugu diruak eskuratzeko posibilitatea. Ze diru barik eta errolda barik ez dago proiektorik Usansolorentzat. Bai, ez behaz, orain batzordea bera osatuta, ez justu agian kanpainaren erdian ere gelditu behar izan zarete eta gero jarraitu lan egiten. Niri esausten orain egun batzut dela gure idazkariak, gestorako idazkariak, nik esan da egun baten, da orain zer egingo dugu. Da berak esausten, Agustin, orain pentsatuek asko eta egin gutxi. Eta hori gaude egiten, pentsatu hasi arte lanean. Zuri bada importantare gauzak ero ondo egiteko, beraz. Eta egia da ez, aipatu barra badaukagula ez, bozkaketa egin zenetik ez, orain artean ere, oztopo ezberdinak agertu izan direla ez, tokian toki, epaitegiak epaitegi, apur bat administrazioak administrazio, nolakoa izan da ez, halakoa jaso izan dituztu benen? Bueno, olako prozesuatan beti dago oztopoak eta beti arazoak. Orain guri gelditzen zaigu arazo importante bat. Da zein da, Madrileko gobernuaren estatuko abokatuek demanda bat aurkeztu zuela. Da demanda hori, bere demanda horrek bere bidea eran behar du eta ia zelan amaitzen den. Eta beste aldetik, arazo bat aldogu eukin, Madriletek esaten badozkue, ez dutela Usansolo erregistratzen, herriko registrotan, ez? Baina, guk daukagu hor, daukagu ilusioa Madrileko Kongresuko presentatu dugun, zelan esaten da, enmienda hori aurrera joatea da orduan arazo juridikoa hor amaitzen da hortik sartuko gara beste plano baten, prozesu politiko baten. Beraz, espero dugun, urrengo mezua edo, bada erregistro horretan sartu izatea. Eta tarte horretan, orain justu hauteskundeetan aurkitzen garela, egia da, Usansolo tarrek, oraindik ezin dutela bozkatu Usansolo bertan, beraz, Usansolo Herria bai Galdakoko udalean izango dela, oraingo honetan, maiatzaren 28 honetara begira nola aurkitzen zarete? Ilusioz. Eta gure erronkarik handiena da Galdakauko udaletxean Usansolo Herriak gutxiendi bizi negotziak mantentzea. Zertarako, behar duguleko udaletxean egon aurrera erateko prozesua. Ondino prozesu ez da amaitu, da horretarako lan egin behar dugu nio. Eta gainera, hori, UHek ez badauka indarra udaletxean txartu ibiliko gara prozesua aurrera erateko. Horregatik eskatzen dugu Usansolori beste urrengo hauteskundeetan Usansolori bozkatzeko eta Usansolori bultzatzeko
Usansola herriari bultzatzeko, aurrerantza joateko eta prozesua amaitzeko. Ez, baina aipatu dugu nola, ez, sentsibilitate ezberdinetako taldeak batu zareten azken 4 urte hauetan Galdakoko gobernuan bertan, ez, aldaketa antzeko bat, ez, aurten eman alko balitzateke, preste hongo zinateke, ez, beraz, alako gobernu bat berriz ere sortzeko. Bai, ez gaudegu ezertara itxita, baina egia da, gobernu honetan esperientzia hona aukin dugule, prozesu aurrera eroan dugule, eta guretzat hori oso importantea da 28tik aurrerantza hortik hasi behar gara pentsatzen zer egin. Eta edonola ere, ez, nahiz eta Usansolo arrak izan ez, Galdaka oso ondo ezagutzen duzue, eta izan zarete ez, azken 4 urte hauetako ez, aldaketa guzti horien partaide ez, nola? Erreparatu diozu ez, zuen auzokide Galdaka hori? Nik hori, galdera hori Galdakaostarrei egin behar dizuela pentsatzen dut, baina, nik esango du, nik uste dutena, nik ikusten dutena. Eta, herritarra helburuan jarriz, nik uste dut, hainbat proiektu egin direla, mobilitatean, hirigintzan, sozial, gizarte laguntzan, enpleguan, hainbat proiektu, eta danak garrantzitsuak. Eta herritarrek nabaritu dituztenak. Nik uste dut, Galdakostarrak pozik egon behar dutela. Beti egiten dana da gutxi, gehiago egin behar da, da guk espero dugu urrengo legislatura, urrengo zerean taldeen, gauza gehiago egingo direla. Bai, ez, da beti dagoela zer hobetu ez, gauzako betetzeko beti hor daude, ala ere ez, orain arte esan duzunarekin, lankidetza horrekin pozik bazaudete. Bai, oso pozik. Egia da, baina ez, justu oin hauteskundeetaz ez, hitz egiten gabiltzala, han eta hemen hitz egiten ari dela asko lokaztutako kanpaina batez, ez, eta Galdaka honez, egin zuen apur bat, estanda honek zuek Usansolo herriatik nola erreparatu zenioten, ez, agian, hau oroimen webunekin lotutako eztabaida izan zen, nola iritsi zenioten, ez, hain gertu izanik? Guk Usansolo herrian sentitzen du arazo horregatik. Niri personalki pena ematen dit politikan edozein gauze balio duela, dana balio duela momento baten. Eta benetan uste dut min handia egindala Arantzadiri, pena bat da, eta horrek niri tristura handi bat ematen dut. Bai, ez, izan ere justu ez, agian maigainan jarri zuten hori PNV-ek eta PSek, gero ikusi dugu azkenean beste hainbat tokitan, ez, nola antzeko kanpaina sustatu egin izan duten, ez, nola erreparatzen diezu, ez, alako, erabilera politiko horri. Bakoitza jakin behar du zer egin momentu bakoitzean. Bakarrik esango dut, udaletxetik esan dela, esan behar izan dana. Eta pena eta tristura Arantzadi instituzioari egin zaion minagaitik. Eta honek gauze txarrena badak gauze pastan dan, ez direla konpontzen beti guztiz. Beti gelditzen da hori pozo edo amaitu barik. Eta gainean nik uste dut dela holango arazo artifiziala, ez? Web hori egon da udaletxeko weban, hilabete batzuk. Inok erdu esan, ze kasualitate kanpaina aurrean urtetan duela. Eta gainera, arazorik handiena ez beste udaletxe batzutan web ia berdina egon delako, ez? Galdakon izan da arazorik handiena. Hori zeuzerk esan beharka du jenteak. Eta aurrean egon diren konfrontazioan alderdiak eure jakingo dute zergatik egin duten horra. Hortik aparte hor badabil, Usansolo herria lan handiak egiten, bukatze aldera Agustin, aipatutako guztiak aintzat hartuta zer mezu, bidali Usansolo harrei? Bai, nik gureko nuke esan lehenengo, bai
PNV-ri, bai EH Bilduri eta Podemosei nahi dute eskerrak eman, euren implikazioagatik orain dago zen egiten beharragatik. Eta Usansolotarrai ze esango diot, gaudela hauteskunde aurretan, dala azkeneko bultzada eman behar dugune, eta Usansolo dagoela hor, Usansolo herria, beti egon dela Usansologaz, eta orain hor gaudela lan segitzeko prozesuan, da prozesua honino amaitu behar dela. Eta horregatik orain, inoiz baino gehiago, Usansolotarron laguntza eta bultzada behar dugula. Bai, ez gainera egia da agian batzutan ematen duela, ez? Tira irabazi dugu galdeketa, ez dakiz zer, eta ja egintza dagoela, baina esan duzu bezala badago oraindik ere, ez, lana egiteko. Baina pausa batzuk egon behar dire, prozesu juridikoa dago hor, ia sepastan da Madrilen kongresuan orain, horrek ondo urtetan badu, posgarri bat izango da, baina hor ondino gauzeta goza aurrera erateko. Eta Usansolo plaza egon behar du, baina ez astu, ondino pauso batzuk eman behar direla aurrerantza. Bortxe mezua, Usansoloko herritarrei, mila eskerra Agustin gaur gurekin izatearren, gertutik jarraituko ditugu, ez, iritsiko diren berriak, mila esker. Bai, eskerrik asko zuei. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eusaterian daudela eskuragarri, gero arte ondo izan.